Bueno, oraingoan, zuzenaren adierazpenarekin jarraitzeko, egin izango dugun ariketatxo bat izango da, ba, bi puntutatik pasatzen den zuzena, nola kalkulatzen den ikustea. Bueno, horretarako, demagun daukagula adibide bat, non bi puntu ematen dizkiguten, A puntua, bat iru bi, eta B puntua, iru min, bat zero. Bueno, horrela izanik, egin behar izango duguna, izango da, nolabait, segundu bat, nolabait, bi puntu hauetatik pasatzen den bektorea bilatu. Hasieratik esan izan dugu, zuzen bat bilatu izateko gutxienez behar izango dugula beti puntu bat eta bektore bat. Bueno, puntu bat badugu, bi hauetako edozein erabili dezakegu, eta zuzenaren bektorea bilatzeko bi puntu izanik, bi puntu hauetatik pasatzen den bektorea kalkulatuko dugu. Hori dela eta, orduan behar ditugun datuak izango dira puntu bat, adibidez, lehenengo aukeratu dezakegu, bat hiru bi puntua, eta zuzenaren bektorea bilatu izateko, esan dugun bezala, AB bektorea kontutan hartuko dugu. Hau da, gogoratu, AB bektorea bilatzeko nola jokatzen genuen, beti bukaerakoak, hasierakoaren osagaiak bilatu beharko ditu. Kasu honetan, iruken bat, hau da, bi, bat ken iru, minus bi, eta azkenik zeroken bi, minus bi, baita. Bueno, beraz, dauzkagu puntua eta bektorea, eta ia horiekin zuzenera eraiki dezakegu. Zer esaten ez diguten bitartean, zuzenaren ekuazio parametrikoak idatzi ditzakegu. Beraz, bueno, ekuazio parametrikoak bilatzeko, ikasi izan genuen bezala, behar izango duguna, da kontutan hartzea zein den puntua, bat irubi, eta bektorea gider lambda parametroa. Hau da, nire kasuan, gehi bi lambda, eta besteetan, ken bi lambda, ken bi lambda. Bueno, hola lortzen dugun ekuazio parametrikoen multzo hau izango da zuzenaren ekuazio parametrikoak. Zuzena bilatu dugu.